www.radiogoccia.info. Duela hilabete, aurtengo urtarrileko mobilizazioa desberdina izango dela eta Bilbon elkartzen ginenak, herriz herri eta auzo-auzo elkartzeko deia egin genuen. Bidea gara lelopean, denon aktibazioaren eta elkarrekin mobilizatzeko beharra azpimarratzen jarraitzen dugu. Alde batetik, egungo COVID-aren egoerak eta salbuespene legeriak kartzeletan eta hauren senideetan egoera asko larritu du. Horren adibide diren hiru adibide bakarrik emango ditugu. Alde batetik, motxiladun umeak gaude. Ume batzuk 9 hilabete daramatzate beren gurasoa besarkatu gabe. Horregatik esaten dugu urrunketa gehi COVID-19 umezurtz daudela. Beste adibide garbi bat da larriki gaixo dauden presoak. Zaurgarriak dira eta egoera honetan beraien osasuna are zaurgarriagoa da. Eta horren adibide Ibon Fernandez Iradik COVID-19 positibo eman izanak bere osasuna larritasun egoerara eraman zuela. Azken adibidea, adinez gora doazen senideak hilabete luze daramatzate bisitarik egin gabe, bidaiak egin ezin dituztelako beraien senidea ikusi gabe. Bestetik, azken garaietan lortu ditugun konsensu eta adostasunak balioan jarri nahi ditugu arlo politiko, sindikal, instituzional eta sozialean. Horrek albidetu duelako Frantziako egoeraren aldaketa eta Espainiako pauso txikiak. Bide hortatik lanean jarraitu behar dugula uste dugu, eta bide hortatik lanean jarraitzeko deia egiten dugu. Horregatik, bai urtarrilaren 9an, zein gabonetako mobilizazioetan, kalean egoteko deia egiten dugu eta kalean izango dira gure aldarriak. Alde batetik, motxiladun umeak gurasoekin egon behar direla. Beste alde batetik, etxeratze prozesua albidetzen duen gradu progresioaren bidea preso guztiei irekitzea. Hirugarrenik, gerturatzeak positiboak baldin badira ere, Euskal Herrian egon behar direla euskal presoak salatu nahi dugu. Eta azkenik, larriki gaixo dauden presoak, beraien senideekin eta konfiantzazko medikoarekin egon behar direla etxean aldarrikatu nahi dugu.